gizontasunari buruz hitz egiten dugunean gizontasun asko dauz. Eta oso anitzak. Za, badago gizontasun hegemoniko bat eta oraindik ere oso barneratuta dagoena eta gainera eta asimetriak eraikitzen dituenak, baina badauz beste mutil asko hori apurtzen dutenek. Eta horri buruz ere hitz egin behar dugu, zen eta horri buruz gero bideojokoei buruz hitz egingo dugunean, oso garrantzitsua bestelako alternatibak emotea, beti eman behar diegu alternatibak. Zergatik zen eta dena txarto badau eta esaten badugu dena sexista da, dena hau deserekitzen badugu, zerekin geratzen dira azkenean. Osean, alternatiba positiboak izan behar dute horrean, bertan begiratzen eta haien bideetatik eta hartzen dutenetik, bertan murgildu behar gara eta ikusi zer ikusten duten eta alternatibak beti eman. Modu horretan, bestelako kodigoak eraiki alditugu eta batez ere eta oso garrantzitsua dena erlazioak modu horizontaleak eraiki aldizan ditugu eta hori da eskidetza. Eskidetza azken finean da, modu batean edo bestean, elkarrekiko harremanak modu horizontal batean asimetria kulturalak etziz. Horrela eraiki aldezakegu bestelako, ez da, bestelako gizarte berdintzagoa edo ekitatiboagoa edo anitzagoa batez ere.